anitz, zer da saskibaloia zuretzat? Ni hasi nintzen txikitan lehenengo mailan edo nire gurasoak joaten kantzatara eta baina, sin más. Gero, bigarren mailan apunte nintzen saskira hemen Allenden eta superposik egon naz, pioa lagun nintez, pioa esperientzi polizizi izan dutez. Eta, pasan urtien, nire entrenatzaile bidali ozten ia nahi baten joan, Bizkaiko probatera. Ni superposik eta ilusio pioa bateaz joni nintzen. Lehenengo probio pasin da ben, baina gero bigarren nien bota iztien. Baina gero partido baten etorri izan selekzionadora eta hurrengo aztien barriro nintzen listatan eta ilusio barren nigaz joan nintzen. Eta gero, pioa partidu eta entrena eta gero hartu iztien eta jolastu gendun Euskadi Nafarroako txapelketie. Hortik, egon ziren ikusten Euskadikoak eta hartu indoztien preselekzinorako eta, nik izan aben ja imposible, ez da, no sé. Baina gero azkenien hartu iztien eta jolastu dut Espainiako txapelketie. Esperientzize polite izen da zuretzako Euskadiko selekzioarekin jokatzeko esperientzize positibotzat hartzen duzu? Super pozik egon naz, jentie super maja izan da. Eta, nik enaben espero esan duten moduen, baina super pozik. Espainiako kopan parte hartu zen duela uste dut Euskal Federazioarekin. Zenbat partidu jolastu zen du ezan eta zuk zeuk jokatzeko aukerarik eukizen duen? Jolastu gendu zen, 5 partidu lehenengo taldien fasi eta hori, eta gero semifinalak eta holan. Ni bai jolastu inaben, eta... Postenaz. Gogoratzen zuen dala 3 hilabete, ezta? Bideo bat, elikadurari buruz, eta ibili ginela hemen eskolatik. Orduen, kirolari sok, badakigu, janarize gure importantia dela gure bizitzen, ez? Zuk zeuk partidu baten aurretik zeuser berezize jaten dozu? Partidu goizien badan, gozaltzeo normalien palmerie, eta arratzaldin edo badan beti jateo pastie, baina arratzaldin badan pastie, baina 3 orduaren jagoti. Oso ondo, eta entrenamentu gogorra, partidu gogorra, hostien zeuser lan oitxurarik badaukazu zeuser? Sin más, gero... Ikasketak, entrenamentuek, oinoporrak, selekzioak azbidaizekara eta nola lortzen dozu hori danari eustie gatzada, konpaginatie, kirola eta ikasketak? Ez, niretzako azkenien, nik denpori ukio danetarako, azkenien entrenak eta gero lanakin eta... azkenien ondo organizetia dana eta jazta. Bai, holantzik izaten da, azkenien kirola eta ikasketak dana ondo antolatu ezkero norberak, danaiteko aukerie dau. Eskerrik asko anitz, eredu bikaina zara danontzat, espero dut aurrerantzien holantzik segidutie, ez dakit oin zein asmo dauko zuen. Zekaro, 6. maila maitu indozu, Allendetik urten egiten zara, Allendeko taldien egon zara anitz? Ontxe nau lehentekeko probak eta hitzen eta ia zegozetan. Gure aldetik behintzet sorte hona opa dizugu, espero dut behintzet urte batzutan aurrerantzien jarraitutie konpaginaten kirola eta ikasketak eta hoize, sorte hon. Eskerrik asko. Hola Maren, egunon. Zenbat urtegaz Maren hasi zinen saskibaloian jokatzen? Lehenengo mailan hasi nintzen jokatzen, baina bigarren mailan hasi nintzen jolasten saskiko taldien. Eta lehenengo baloi hartu zen dunien eta zein esperientzia izan zen zure saskibaloiarekiko lehenengo esperientzia hori? Ez dakit. Non ibili zinen jolasten? Nonbaitera joan zinen, baloia hartunde? Bai, Urbietara joan. Eta nabaz joan zinen Urbietara? Nire aitaz. Egun politzia izan zen? Bai. Zer izan zen, goiz bat, atzalde bat? Arratzalde. Arratzalde bat, eta han konturatu zinen, saskibaloia izen aldala zeuze politze? Bai. Bai. Gaur egun, Maren, non jokatzen dozu saskibalo izen? Allende Salazarreko talde. Liga politxe indozue? Bai. Eta horrez gain, komentau dozko ezela nautatua izan zaren eta Bizkaiarekin behibili zarela kurtzoan zehar, ez? Bai.
Zelako esperientzia eduki duzu Bizkaiko taldiegaz? Oso politxe. Gustora ibili zara. Astean zenbat aldiz joan behar izaten izan dozu entrenatzera? Aztan baten. Astean behin, eta nora joaten izan zara? Ortueiara lehenengoa eta azkenengo bizek Leioara. Zuenak zer izan direz? Partiduek izan direz edo zuenak entrenamentuek izan direz? Entrenamentu. Entrenamentuek izan direz. Eta han zer lagun asko egin dozuz? Bai, Eta saskibeloi arloan ikasi dozu zeusa? bai, Bai, ikasi dozuean taldien eta jokatzen eta jokaldi bereziren bat edo ikasi dozu? Bai, gustora, postenaz. Eta, Maren, zuri anitzen galdera berdine, partidu baten aurrien, partidu dekozula, edo entrenamentu gogor bat dekozula, zer dago saltzen dozun aurretik? platano bat saltzen dut. Oitxuri daukozu platano bat hartzeko. Eta partidua maitxu dozu, hainbat minitzu jolastu dozuz partidu horretan, ostien ze jaten dozu? Tortitak. Tortitak jaten dozuz. Oso ondo. Eta, karo, zu bai, bosgarren maila egin dozu, ikasi, entrenamentuetara joan zara, oinoporrak datoz, baina selekzio gazio zara, ara eta ona, ezta? Eta hori dena konpaginetako erreza da, ikasketak eta kirola dena konpaginetie? Bai, Ikasle hona zara, Maren? Bai? bai. Orden ez da gatza, ez da kirola eta dana batera itxie, lortu duzu? Ez da bat. Ez da gatza. Datorren urteerako ilusio gaz, Maren? Bai, Segiduten dozu saskibaloian? bai, Eta Bizkaiko selekzioatik berriro dituten bazaitue joango zinake? bai. Posik joango zinake, ez? Datorren urtean zen bagarren mailara zoiez, Maren? 6. maila. Zigarren mailara, zigarren mailako taldearekin, talde berdinarekin jarraitzen dozue? Edo talde aldatzen dozue? Ustez berdin segiduko dugula. Eta posik, ezta? Aiende eskolan, dakigun moduen eskolaz kanpoko hainbat ekintza dauz aukeran, eta horietatik indarra moten jako baita be kirolari. Horretak kiloetako bat saskibaloie da. Eta hemen eredu gure bi ikasle, zelan saskibaloien txikitxotitik hasides, bai bat azein beste lehengo bigarren mailatik, eta gaur egun norarteltzen dauzen. Maren, eskerrik asko dugu danagaitxik, eta eredu bikaina zara zeube bai, eta espero dugu aurrerantzien olantzik disiplina horregaz jarraituti ez, kirola, ikasketak, dana bat, eta batetak norarte helduko zarien. Eskaieraietan jesarrita munduak beste itzura bat zeukan, ez nituen entzun buruan zen euskan hitzak, baina gertu gorde doaz, sekretuek ez diez esaten, belarrirez, sekretuek ez diez hasten, nahi zen arren, sekretuek ez diez esaten, belarrirez. Sekretuek ez diez esaten,
belarrire bez. Sekretuek ez diez hasten, nahi zen arren. Sekretuek ez diez esaten.